Kaixo eta ongi etorri beste egun berri batera. Gaur, ekainaren 30, ostirala, elkarrizketatu bakarra izanen dugu. Berta Garzia gurekin etorriko da, Labeko sindikatuko ordezkaria da, eta Nafarroako ostalaritzan greba bertan bera utzita, gurekin horren inguruan hitz egiten egonen da. Baina lehenengo goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Albert Einsteinek erlatibitate mugatua garatzen zuten paperak argitaratu zituen. Urte batzuk geroago, 1934ean, Adolf Hitlerrek arerio politikoak bortxaz kanporatu zituen Labana luzeen gaua delakoan. Egun berean, baina 1987ean, Nankingo tratatua kadukatu zen eta Hong Kongeko penintxula Txinako herri errepublikarraren eskuetara itzuli zen. Eta bukatzeko, 2005ean, Espainiako Kongresuak sexu berekoen arteko ezkontzak legeztatu zituen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun. Iruñako peinek bat egin dute Nafarroko gobernuaren eraso sexistari gabeko Nafarroa jaia da erasotzaileak stop kanpainarekin. 18 urteko kartzela zigorra eskatu die fiskaltzak 2020ko greba orokorrean parte hartu zuten 3 gazteei. Lapaitza Malerreka Bertizaranako gazte asanbladak salatu duenez gizon talde batek matxismoa salatzen zituen pankarta pare bat erre eta zakarrontzira bota zituzten Donezteko bestetan. Nafarroko lehendakariak Nafarroko lan merkatuaren une ona nabarmendu du Nafarroa Jobs 2023 enplegu azokara egindako bisitaldian. Nafarroko gobernuak 5,2 milioi handitu ditu etxe bizitzen birgaitze energetikorako laguntzak eta 2023an deialdiak zabalik izango dituela iragarri du. Nafarroa zirkularrek diagnostikoen zerbitzu eskaintzen du enpresek ekonomi zirkularerako transizioaren hasiera ahalbidetzeko. Nafarroko artxiboak fonoteka eguneratu du musika ondarearen grabazio berriekin. Kaparrosoko errota udal piraguismo eskolak uda uretan pasatzea eskaintzen du adin txikikoentzako, helduentzako eta taldentzako jarduerekin. Donezteben eta Erratzun San Pedro bestekin jarraitzen dute asteburuan. Larunbaten eguerdiko 12 berso saioa izanen da Santa Lucia plazan, Mirena Muriza, Eneko Lazkoz eta Uxu Alberdirekin, Zikiroiate berriz, igandean Erratzun. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroak 2000 kontzesio gainditu ditu, aurten etxe bizitzen inguratzaile termikorako. 11.000 etxe bizitza inguruk birgaitz energetikoa egin dute diru laguntzak ematen direnetik. 2022an, 1.191 emakida izan ziren. Argazki nagusian, Jonas Vingegaard, Danimarkarra, Turreko azken irabazlea, Guggenheimen aurretik pasa zen atzo aurkezpen ibilbidean. Izenburuan, erakusketa bira. Taldeen aurkezpen bikaina Bilbon. Alboko albistetan, goian, inflazioa 2%tik behera jaitsi da 2 urtetan lehen aldiz. Bean, Jimenok euskarazko musika sustatzen duen programa ezabatu du. Berri horietan, peinen pankartek maila erretratatzen dute. Albokoan, zaintza kamera gehiago Kuria kalean. Eta eskuinean, Luis Zabalza izango da txupinazoaren protagonista Jagoba Arrasaterekin. Sanferminetako segurtasun dispositiboan gehiengo historikoa polizia eta guardia zibil kopuruetan. Kulturan, Carlos Tiganda, margolari eta ilustratzaile iruindarra hil zen 81 urterekin. Eta futbolean, UEFAk osasunaren 2 fitxaketa zapuzten ditu. Diario de Navarran, titular nagusian, kamera gehiago eta isun garestiagoak uztailaren 7an Kuria kalean erasoak saihesteko. Iruñeak 30.000 euroko isuna ezarriko dio prozesioan orden aldatzen duenari. Eskuineko albistean, indarkeria sexista eta lapurretak etxe bizitzetan Sanferminetan. Polizia dispositiboa duela aste batzuetatik ari da lanean prebentzioa eta beste delitu batzuk prebenitzeko.
Argazki nagusian, Ebarrios 13, 8 eta 4 urteko alabekin, Iruñeko bigarren zabalguneko banku batean. Titularrean, 3 alaba, 3 ikastetxetan. Ebarriosek bere arazoak kontatzen ditu 3 urtez ikastetxe berean ikastea bilatuz. Ezkerreko berrietan, PPk UPNeri eraso zion lan erreformaren alde egin du. Behan, Morat Navarrarenan emango duen kontzerturako prestatzen arira. Eta bukatzeko, futbolean, Aridaneren irteerak errandoren lekua uzten du berritzen badu. Gara titularrean, Mendoza Gipuzkoako ahaldun nagusia PPren giltzarekin. Ez ustekorik gabe, PPren babes erabakigarriak Eider Mendoza diputatu izatera eraman du, boto bakarreko aldearekin. PPko diputatuetako batek babesa eman zion Mendozari EH Bildurekin zuen berdinketa hautsiz. Argazki nagusian, milaka lagunek Nanterreko kaleak hartu zituzten atzo, Parisko periferian, Nael M. 17 urteko gaztearen heriotza salatzeko. Izenburuan, justiziaren aldeko aldarriak Parisko periferiako kaleak hartzen ditu, Nael M. poliziaren esku hil ondoren. Ezkerreko berriek, Tapiak, EAJak eta PSek Zaldibarko premiazko neurriak atzeratu dituzte. Eta behan, Euskal Herriaren nortasunari keinua taldeen aurkezpenean. Berrian titular nagusian, Arabako eta Gipuzkoako aldundiak eskuratu ditu EAJak PPk ahalbidetuta. Gipuzkoako ahaldun nagusi izendatu dute Eider Mendoza popularren boto bati esker. Araban bestetik PPk, Elkarrekinek eta Voxek zuri bozkatu dute eta Ramiro Gonzálezek gehiengo soilarekin aginduko du. Argazki nagusian, Jonas Binengar iazko Turreko irabazlea atzetik taldekideak dituela atzo Bilboko aurkezpenean. Titularrean, 176 ziklistak Bilbotik irteteko prest. Jendetza elkartu da Frantziako Turraren aurkezpenean. Gure eskuk Euskal Herriaren izaera eta erabakitzeko eskubidea aldarrikatuko ditu lasterketan. Beko albistetan, ezkerrean, Mikel San Sebastian, itsas salbamendu humanitarioa erakundeko kideak dioenez, Aita Mariren misioak bukatzen badira, ez dadila oztopoak jarri dizkigutelako, Beko albistetan, ezkerrean, Mikel San Sebastian, itsas salbamendu humanitarioa erakundeko kideak dioenez, Aita Mariren misioak bukatzen badira, ez dadila izan oztopoak jarri dizkigutelako, baizik eta ez delako behar. Alboko beste bitan, batetik, Angel Lertxundiren pentsamenduaren eta literaturaren loturez aritu dira udako ikastarotan. Eta bestetik, Zaldibarko zabortegia egonkorrote dagoen ikertuko du Jaurlaritzak. Euskal Herria Irratian, berri nagusian, Argazki Galeria, Irulegiko Eskua, Osasuna eta Maia, nagusi izan dira 2023ko peinen pankartetan. 16 pankartak aurkeztu dituzte gaur goizean Kondestablearen jauregian. Horrekin batera, Peinen Federazioa 35. urteurrenaren karietara sorturiko pankarta berezia ere plazaratu dute. Pankartak uztailaren batean, larunbat honetan, ikusi ahal izanen dira. Bestetik, Marta Diez, Antxoaingo alkateak dio, herritarrekin adostuko dituztela udalaren proiektu nagusiak. Eta bukatzeko, Castillo Suarezek Maitasunaren botanika, poesia testua irakurriko du, Euskaltzaindiko sarrera hitzaldian. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur, ostirala, giro freskoarekin, hodei askorekin eta euri apur batekin jarraituko dugu. Ipar-mendebaldeko haizea bizi samar ibiliko da. Temperatura ozta-ozta iritsiko da, 20 gradutara eta giroa oroar goibela izango da. Gainera, zaparradak bota ditzake, batez ere egunaren lehen partean eta kantauri isurialdean. Arratsaldetik aurrera atertu egingo du, lurraldearen ipar-ekialdean izan ezik, bertan oraindik euri apur bat egin baitezake. Hegoaldean ostarteak zabalduko dira arratsaldean. Larunbatean hodeiak ailenduko dira, batez ere iparraldean. Araba hegoaldean eta Nafarroa erdialde eta hegoaldean hodeiak eta ostarteak izango dira. Kantauri isurialdean aldiz behe-hodei asko izango ditugu eta egunaren zati handi batean zerua estalita egongo da.
Gainera, zaparrada txiki batzuk botako ditu, batez ere goizean eta gauean, batik bat ipar-ekialdean. Mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoek koska bat egingo dute gora. Igandean eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Egunaren lehen partean hodei dezente izango da Kantauri isurialdean, eta hori egiteko probabilitatea beste egun batez zertxobait altuagoa izango da ipar-ekialdean. Arratsaldean ez dugu prezipitaziorik espero, eta ostarteak zabal litezke. Araba hegoaldean eta Nafarroa erdialdean eta hegoaldean, hodeiak urdiguneekin tartekatuko dira. Temperaturak beste koska bat egingo du gora. Mendebaldeko haizea ibiliko da, goizean iparraldetik finkatuz. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara. Oraingoan Berta Gartzia, Labeko sindikatuko ordezkaria gurekin etorri da. Ongi etorri, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta, uztailaren 7an, San Fermin egunean, eta uztailaren 1ean, hainbat sindikatuek bertan bera utzi dute ostalaritzan ospatuko zen eta egingo zen greba, ez? Bai. Eta, hau dela egoera jakinez, noiztik da lan egoera txarra hau ostalaritzan, noiztik dago? Bueno, noiztik ez dakigu, ez? Baina egia da evidentzia badela ostalaritzako lan baldintzak ez direla ona eta evidentzia dut, esaten dut, ze bai patronalek, bai datuek esaten dute ostalaritzan lan egiteko langileak ez daudela eta langabeziko datuak oso altuak dira, berriz jendeak ez du hortan lan egin nahi, aspaldiko partez. Egia da agian areagotu egin zela pandemiaren garaian eta hortik geroztik baldintzak oraindik ere okerragoak izaten dira egun. Baina evidentzia bada jendeak ez duela lan egin nahi ostalaritzan eta ez da, gure ustez ez da lan txarra delako, baizik eta lan baldintzak ez direlako bat ere onak. Eta aspaldiko partez, ari gara hori hau guztia arrastratzen nolabait, ez? Eta zelan baldintza izaten dituzte? Bai, hemen badaude arazo asko, nik esango nuke soldata bera ez dela txarra, arazo nagusiak izaten dira denbora guztian jolasten dela improvisazioarekin eta erabateko flexibilitatearekin, ez? Tabernariek ez dituzte egutegiak, normalean ez dituzte ordutegiak, ez dakiten noiz egingo duten lan edo ez, horrek eramaten zaitu ezin kontziliatzeko zure bizitza lanarekin, hori alde batetik, eta bestetik, eta hau nagusiki agian, jendeak lan egiten dituela ordu pila bat, eta beraien kontratuetan agertzen ez diren orduak izaten dira, ez? Batzutan ordaintzen zaie, beste batzuetan ez zaie ordaintzen edo behintzat ez guztiak, baina arazoa da, agian dakizu bihar joan behar zarela lanera, baina ez dakizula noiz bueltatuko zaren etxera, eta hori jendearentzako inestabilitate handia da, eta jasanezina izan daiteke urteak pasatzen direnean, ez? Edo eramaten duzunean denbora pila bat sektore horretan lanean. Badakizu noiz hartzen zaren, baina ez noiz atera, ez? Hori da. Eta noiztik dago greba deituta? Greba deitu izan genuen orain dela 2 hilabete, hasi ginela mobilizazioak egiten, ostalaritzako hitzarmena negoziatzen ari ginelarik, ez? Eta 2021 arte jaso izan dituzte soldatak, aunque aipatu behar da ere, 2021ko soldatak izoztu egin zituztela komisiones eta UGT sinadurarekin egoera txarra esaten zutelako tabernariek eta orduan atzeratu egin zen igoera salarial hori, baina ari ginenean negoziatzen hitzarmen berria, patronala nahiko lerrokatua zegoen, guztio jakinda ere eta ikustean normalidadea nolabait edo normalidadetik haratago ze orain ikusten duguna eta langileek esaten dutenaren arabera lehen baino jende gehiago joaten da tabernetara, orain zailagoa da reserbak egitea bazkaltzeko, afaltzeko edo hoteletan egoteko eta prezioak asko igo dira ere, hala ere edo aldiz patronalak ez zuen dirua eman nahi langilei eta ez zituen baldintzak regulatu nahi. Orduan, orain dela 2 hilabetetik onera ibili izan gara mailan gauden 4 sindikatuak mobilizazioak egiten eta saiatzen pixka bat
sektorea antolatzen, deituta genituen ustailak bateko eta 7ko grebei begira. Eta hitzarmen horrek zenbat langile eragiten dio, 20.000 inguru ez dira? Bai, 20.000 inguru langile eragiten die, eta hemen bai, askotan irudikatzen dugulako ostalaritza taberna txikiak, baina hemen sartuta daude taberna handiak ere bai, eta hoteleko langile guztiak. Hortaz, langile asko daude hitzarmen horren buelta, eta diru asko ere dago hitzarmen horren buelta, ez direlako edo gu ez gaudelako antolatzen ari gure auzoko beko tabernaren jabeari, bera normalean denean bera eta bere anaia, baizik eta enpresa handietako langileak daude hor hitzarmenaren mobilizazioetan parte hartzen, eta bereziki diru horren borrokan nola baitez. Eta zergatik erabaki zen uztailaren 7an eta uztailaren 1ean egitea? Nahita egin zen? Bai, noski bakoitza jolasten bere dituen arma, langile gutxi ditugu, eta kasu honetan ikusten genuen, uztailak 1 larun bata delako eta 7a San Ferminak direlako, badakigu direla egun batzuk non patronalak diru asko lortzen duen, bereziki hotelei begirako greba konbokatua zen, hoteletan, reserbak aspaldiko partez eginak zeudelako, diru handia, San Ferminetan bereziki, kobratzen dute askoz gehiago, eta erabili zire bi egun horiek alde batetik ahalik eta min gehien egin ahal izateko, eta bestetik ere ahalik eta inpaktu gehien izateko gizartean, ez? Egia da eta esan behar da, sektore honetan aspaldiko partez, eta nik ez dute inoiz ezagutu berez, grebak ez zirela egiten, mobilizazioak ez zirela egiten, jendean nahiko desantolatua dago nolabait, egun batean dagoelako taberna batean eta hurrengoan bestean, zaila dugu, antolatzea, berriz honekin bai lortzen ari ginela sektore bezala jendea sentiaraztea, ez da nire tabernako movida bat, da guztien, ostalari guztien gauza, eta antolaketari begira errestasunak ematen dizu sektorearen ikuspegitik ez, mobilizazioak deitzea, eta San Ferminak tartean, hori eta gero ikusi da hori patronala urduri zegoen, eta horregatik ere maila behintzat horregatik deitu zuten. Eta azkenean UGTek eta Komisiones Obrerasek ez greba bertan bera utzi dute, zeintzuk izan dira haiek esan duten arrazoiak? Bai, utzi dute bertan bera greba lortu dutelako akordio bat patronalarekin. Guk egiten dugu, haiek esaten dute nahikoa dela, hala ere, irakurri besterik ez da egin behar, lau sindikatuen artean ateratako aldarrikapenak bat ere ez dela lortu, ez? Patronala urduri zegoen eta bakarrik egun batean geratzen zirenean oraindik 15 egun grebak heltzeko, egun bateko bileran adostu zuten hurrengo 4 urtetarako hitzarmena, bermatu gabe aldarrikapen nagusiak esan bezala, bereziki KPI-aren bermea ez da egongo, jarri diotelako tope bat, eta 17 baldin bada hurrengo 4 urtetako KPI-a ez dute kobratuko, eta guretzako eta bereziki guk eskatzen genuen soldatak igo behar dira, eta KPI-ak igotzen den moduan, ez? Baina garrantzi handia ematen genion inestabilidade horri, ez? Zergatik jendeak ez du lan egin nahi ostalaritzan, ez duelako inolako estabilidaderik, eta bereziki pandemian ikusi egin zena izan zen, jendea joan zela ertera, eta ertean zegoen bitartean ez zuen kobratzen beraiek egiten zituzten orduen arabera, baizik eta beraien kontratuen araberakoa, eta orduan jendea hor bai kontzientzia pixka bat hartu zuela, orduan guretzako ezinbestekoa zen, guretzako eta langile guztientzako ezinbestekoa zen neurriak esartzea benetan horrekin bukatzen hasteko, ez? Prekarietate hori oso sakoneko prekaritatea delako, eta zaila da noski egun batetik bestera gauzak iraultzea, ez? Baina neurriak esartzea erreza zen, guk bagenituen lau sindikatuen proposamenak mahai gainean zeuden, eta bat ere ez da sartu. Hortaz, haien sinadura beraiek azaldu beharko dute zergatik egin duten, argi dagoena da langileak antolaketan ari zirela, patronala urduri zegoela eta erreza genuela lortzea sinatu dutena baino gehiago argi dago. Eta azkenean zer sinatu dute, ez? Ze irakurri dut, €120 hilabetero igoko direla soldatak edo...
Bai, gutxi gora bera 2023ko soldata igoko dira 4%, urrengo 2 urteetan, eta urrengo beste 2 urteetan zertxo bai gutxiago. Hortik aurrera sinatu dutena, badaude gauzak igual ongi daudenak, adibidez, antzinatasuna ez dela izango zauden taberna bakoitzean, baizik eta sektorean, eta hori guk ongi baloratzen dugu, eta guk ere horrelak aldarrikatzen genuen. Eta bestetik, eta importantziari diote ematen honi, balorazia ez dela txarra, baina, erregistro elektronikoa derrigorrez jarri beharko dutela 5 langile baino gehiagoko taberna guztietan. Egia da, orduak sartzen direla ostalaritzan eta askotan ez dizutela ordaintzen, eta orduan hori demostratu ahal izateko nolabait zuk lan egin duzula denbora hori ongi dago. Hala ere honekin guk bi gauza esan behar ditugu. Alde batetik, erregistro elektronikoa paperezkoan bezala, trampak egiteko aukera asko daude. Orduan, zure nagusia tramposoa bada elektronikoarekin ere lortuko du egiten, hori batetik. Eta bestetik, lehen esan bezala, jendearen arazo nagusia da kontratuan ez direla agertzen sartzen dituzten ordu guzti horiek. Eta naiz eta erregistratua geratu, neurriak ez badira jartzen hitzarmenean, eta ez bada hitzarmenetik derrigortzen patronala hori esartzeko, edo hori kontratura eramateko sartu diren ordu guzti horiek ez da gertatuko. Bakarrik evidentziatuko da gertatzen dena eta geratuko da hor registratua nolabait, baina jendeak jarraituko du izaten 15 orduko kontratu bat eta lan egiten 40 ordu astean. Eta LAB eta ELA sindikatuek ez duzute bat egin ez, azkenean greba hor bertan bera ustea zergatik zein izan da zuen arrazoia? Hemen gertatzen dena da, printzipioz ordezkaritza sindikalak duen sindikatu nagusia UGT dela, ez? Gu azten ari ginen antolaketan, langile guztiekin, eta guk bai labezala saiatu izan garela UGT ikusten genuenan akordio horretara heldu behar zelarik ez, komisiones eta ELArekin batera osatzen alternatiba sindikal bat, ez? UGT duelako 148 horrelako zerbait, hau da, ez da heltzen hitzarmena beraiek bakarrik heltzeko. Azkenean komisiones erori zen eta beraiekin erabaki zuten UGTrekin batera egitea eta haiekin sinatzea, orduan guri usten digun posizioan oso ahula da, guk ordezkaritza gutxi momentuz daukagulako ostalaritza sektorean eta ELArekin batera ez dugu osatzen benetako ordezkaritza bat egin ahal izateko aurre greba deialdi horietara. Hala ere, horrek ez du esan nahi, urrengo 4 urteetan geratuko garela besoak poltsikotan. Bai uste dugu, jendea hasi dela protestaka eta sektorean hasi dela poliki-poliki antolatzen eta gu hori bultzatuko dugu eta hori saiatuko gara hemendik aurrera egiten. Eta zuk uste San Ferminak direnez dena onartzen dela? San Ferminak direnez dena onartzen da. Eta onartzen da orduak infinitoak egitea deskantzurik gabe, lo egin gabe, eta orduak ordaintzea asko edo gutxi, baina ordu asko sartzen dituzunean, azkenean dirua egongo da atzean, lan ikuskaritza ez da egoten, ez? La San Ferminetan, tabernetan ikusteko jende guztia kontratua daukan, jende guztia deskantzua egin duen edo ez, eta horregatik bai uste dut erabateko permisibilidadea dagoela San Ferminetan, ez? Erreza da hitzarmena bera ez betetzea eta erreza da legeak ez betetzea eta langileak zure meseetara jartzea. 12 orduko lan orduak ez daude egunero betetzen dituztenak eta azkenean asko kobratzen dutelako ez, onartzen da. Bai, behar bat dagoela esango nuke ez, eta jende asko beharra dauka dirua jasotzeko, etxe bizitza ordaindu behar duelako, eta elektrizidadea edo dena delakoa bereziki etorkinak eta gazteak ez daude horren menpe ahuldade bat daukatelako lan moduan, ezin dutelako bilatu beste lanpostu estableago bat eta finkorik bat, hortaz, baliatzea, 9 egunetan egingo duzula beste toki batean
zintzarenean sartu normala da. Orduan, nik bai fijatuko nintzela gehiago instituzioetan, ez dituztelako inolako neurririk jartzen, eta 12 ordu lan egitea ez da bakarrik diru ateratzea egingo duzula, baina erreza da lan istripuak egotea edo gertatzea, eta horrelako ez beharrak, gerta daiteke eta arriskutsua da nolabait. Eta San Ferminak amaituta zerbait eginen duzue edo momentuz dagoen hitzarmenarekin geratuko zarete? Bai, esan bezala, momentuz hitzarmena publikatu behar da, ikusi behar da enpresek betetzen duten edo ez, hori ikusteke dago, eta guk bitartean bai, San Fermin hauetan ez digu denborarik emango ez errez egiteko, langilea jarraitzeko antolatzen, baina bai, saiatuko garela piztu den zu txiki hori mantentzen bizirik eta jarraitzen borrokan hurrengo urtetarako. Hori da, mila esker Berta hemen egoteagatik eta zure iritzia plazeratzeagatik eta plazer bat izan da. Mila esker zuen. Bai. Iruñako udalaren azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, udalak euskarazko 33. literatur lehiaketara originalak aurkezteko epea ireki du, poesia eta narrazio modalitatetan. Urriaren 27 arte, Nafarroako egileek edo Nafarroan bizi direnek parte har dezakete. Euskaraz idatzitako gai libreko lan argitarabekin. Bestetik, Ziudadelako esparrua oinezkoentzako itxiko da uztailaren 3-tik 22, biak barne, San Ferminetako su artifizialak prestatzeko eta ondoren garbitzeko. Jarraituz, 2500 agentek baino gehiagoko osatzen dute 2023ko San Ferminetarako diseinatutako segurtasun dispositiboa. Iruñeko udalak hartuko du poliziarteko koordinazio zentroa, segurtasun batzordeak gaur erabaki duen bezala. Amaitzeko, La Pamplonesa egun batzuk aurreratuko ditu San Ferminak jaien aurreko kontzertuarekin larunbat honetan udaletxe plazan. Kontzertua arratsaldeko 8:00 hasiko da, Jesus Garisoinen zuzendaritzapean, San Ferminetako doinu herriko askorekin. Beno, hau izan da guztia gaurkoz, mila esker beste egun batez eta beste aste batez hemen gurekin egoteagatik eta datorren astean berriro egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.